Turismoa sustatzen segitu ez, eta hura ondo kudeatzea du helburu orain Donostiako udalak. Datozen 4 urtei begira diseinatu duen plan berrian jaso duenez. Donostia dagoeneko erreferente da turismoari dagokionez. Urtero, 1.300.000 bisitarik hartzen dute ostatu hirian. Eta hauei denei tasa turistikoa ezartzea planteatu dute. Ernesto Gasko turismo zinegotziak azaldu duenez, hauetako bakoitzak gaueko €1 edo €1,30 ordainduko balu, hiriak 2 milioi euro jasoko lituzke urtero. Es evidente que los destinos turísticos que quieren apostar por la calidad tienen que acometer inversiones más importantes. Gasko azaldu duenez, ez dituzte promozio kanpaina orokorrak egingo. Helburua ez baita jende asko etortzea, segmentu zehatzetara iristea baizik. Premium produktu turistikoak eskainiko dituzte, kalitate gorena eta esklusibotasuna nahi duten turistak erakartze aldera. Partezarreko saturazioa kontrolatu asmoz, merkataritza negozio berriak irekitzea ere mugatu egingo dute. EH Bilduk ez du plan berria onartu eta koherentzia falta egotzi dio udal gobernuari. Besteak beste, Partezarrean Pretxako arraindegi eraikinean, auzotarrentzako osasun eta kirol zerbitzuetara bideratu asmo zituzten 800 metro karratu ostalaritzarako izatea erabaki baitu EAJ eta PSeren gobernuak. Bestalde, pisu turistikoak ere eztabaidagai izan dira hirian azken bolodan. 2.500 etxe bizitza baitaude, eta 4 legez kanpokoak dira. Tabakalerako Irikilabs eta Montera 34 kolektiboak egindako ikerketak jasotzen duenez. Plan orokorrak baldintza argi bat jartzen du. Turistei bideratutako etxe bizitzak lehen solairuetan bakarrik jar daitezkela, baina araua ez da betearazten. Turismo zinegotziak esana zuen 2018ko udararako ordenantza berri bat diseinatzen ari zirela, eta oraingoan uda honetan aurkeztuko dutela, aurreratu du. Gero eta jende gehiago mobilizatzen ari da turistifikazioaren aurrean. Aste honetan bertan, ostegunean solasaldia egingo dute, 5 Konstituzio plazan turismoak dituen eraginak aztertze aldera. Eta segidan, 7 Visit Zure Auzoa tur gidatua egingo dute.